Gaur sumendi bat egingo dugu. Lehenen materiala dira buztina, kartoia, guraizeak, ondarra, bitutu, zeloa, pintxela eta margoa. Kartoia eta guraizearekin moztu behar da punta bazukan bezala. Horrela. Bietan egin behar da hori. Eta gero jarri behar da horrela, doblatu behar dira hau horrela. Nola lago egiten naito. Eta doblatu bat dira. Horrela. Horrela eta horrela. Gero, itutuak jarri bat dira horrela. Gero, itxatxe bat dira. Zeroarekin itxatu egin behar da, bitutua. Eta gero kartoiarekin, egin behar dira puntarekin. Jarri hemendik. Venga. Jarri zukerean. Eta hemen pegatu. Eta zeloaren buztina jarri behar da tokietan. Eta bukaeran horrela gelditzen da. Eta nahi baden zuen palmerita jarri. Agur. Hori da espiritu.